Gaur irekitzen dugun webgune hau libre da, hau da, doainik, bai pertsonentzako edo bai erakundentzako, ez da ezer ordaindu behar, eta konsultatzeko ez duzu zer egin behar, edukiak igotzeko edo jisteko orduan bai, erregistro bat eskatuten da, baina besterik ez. Eta registroren bitartez, bakarri, bueno, izen bat, pasaitza eta posta elektronikoko helbidea besterik ez duzu behar. Ibilbideak hasi edo bukatu erkidegoaren esparru geografikoan egin behar dutela, eta ibilbide mota dia, ba, edo, eduki mota dia, edo ibilbideak, edo kirolekitaldiak, eta kirolekitaldi esaten dugunean, ari gara itziken lasterketa edo martxa regulatuak horren inguruko ibilbideak.